Kaixo denoi, zer moduz? Begira, beste izki berri bat daukagu gaur. Xabier Maixua. Hau da Xabier Maixua. Berez, Xabier Maixua irakasle bat da, eta gaztea da, baina ez du ematen, zen oso arraroa jazten da. Begira, Xabierreri gehien gustatzen zaiona, musika da. Musika izugarri gustatzen zaio. Berez, eskuan xilofono bat dauka. Xilofono bat. Klin, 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 klin egiten du, musika egiten du xilofonoarekin. Eta bera, goizero, jekitzen danean, ez du begiratzen aber seguraldia egin behar duen. Berari berdin zaio, hartzen du edozein arropa eta jantzi egiten du. Begira nola dago jantzita. Alde batetikan jantzi du bufanda eta eskularroak, hotza egingo balu bezala, eta beste aldetikan praka motzak eta sandaliak, hondartzara juteko modun. Haze txorua dagoen gure Xabier. Baina berdin zaigu, zen oso bitxia denez, berarekin egin dezakegu oso soinu bitxia ere bai. Begira, Xabier Maixua egiten dugula horrela, keinu hau egiten dugu, egiten dugu hola, bai? Ez da Simon Sugea bezala, ez da. Eta ez da Zakariaz bezala, Zakariaz bezala, ez da Xabier. Gure gelan, badaukagu Xabier bat, Xabier? Baiet, zure izena da, Bai, berdin izena beria daukazu, Eta baita ere, ezagutzen dugu adibidez, Paularen ahizpak izena duena Uxia. Baita ere, Uxia egiten du, bai? Xabier Maixua bezala, bai? Eta Xabier Maixua, bitxia denez, ez zaio gustatzen medikuren gana joatea. Eta egun batean gaixotu egin zan, bai? Eta juntzen medikuren gana. Eta garazik lagundu zion. Eta medikuan zegoela beldurra handia zeukan, abertze egingo dit orain medikuak, eta esan zion garazi. Begira, eskatuko diogu medikuari musika jartzeko zerbait egiten dizun bitartean. Eta horrela ez dizu minik egingo eta ezerrez. Ez zara enteratuko. Eta horrela egin zuten, sartu ziren medikuren gana, musika jarri zioten, eta Xabier oso gustora gelditu zen musika entzuten, eta ja, beldurra pasa egin zitzaion. Begira nolakoa dan idazten degunean Xabier. Alde batetikan, Xabier oso dotore egin nahi baldin badegu, egin behar dugu horrela, begira. Borobil bat bezala, baina alde batera eta beste aldera. Hau da Xabier txukun-txukuna, bai? Zuen etxeko lanetan horrela egiten baldin badezu, asko zobeto. Txukuna, begira, borobila bezala, erdi. Ni askotan esaten dizuet, zirkulu erdia, ezta? Zirkulu erdia eta zirkulu erdia beste aldera, eta osatzen dugu Xabier. Baina badago beste modu bat asko zerrexago egiteko Xabier, eta da gurutze bat bezala. Horrela ere, onartzen dugu Xabier, bai? Gurutze bat bezala, bai? Oso ondo. Hau eta hau oso dotore. Hau eta hau ere, posible dugu horrela egitea. Bale? Esango ditugu gauzatxo batzuk hola Xabier hitza dituztenak. Adibidez, begira, nik idatziko dut eta zuek irakurriko dezue. Aber ze jarri dudan hemen, danak irakurriko dezue. Pixa, oso ondo, pixa, bai. Eta zer gehiago, nik askotan esaten dizuet, gelan gaudela esaten dizuet. Begira, ze jartzen du hor? Ixo, bai, askotan esaten dizuet. Baita ere, garbitu behar ditugu oso ondo, eskuak, ez da? Begira, eskuak garbitzen ditugu, zerekin garbitzen ditugu eskuak? Xaboiarekin garbitzen ditugu eskuak. Oso ondo. Eta baita ere, ezagutzen dugu
neska batzuk izena dutenak Uxue. Uxue. Bai? Bueno, begira, ikusi dugu nolakoa dan Xabier maisua, bai? Nola idatzi behar dugun, eta hitz batzuk ezagutu ditugu Xabier maisuarekin ahozkatzen duguna. Bakarrik esango dizuet, gogoratu mesedez, jartzen baldin badugu xa, eta adibidez, xi, gogoratu ez dala sa edo si, ez da. Ez da ere ez da za edo zi, ez da ere, kontuz desberdina dala xa, xa, xe, xi, xo, xu. Bale? Venga, animo, aber zuek nola egiten dezuen. Musu bat!